Hain zuzen, soinu jolea dela, beste oso askoen artean. Josean Goikotxea hundia, eskerrik asko, Josean. Bueno, egunon, ongetorri, euskaltzaineko lagunok, euskaltzainburuak euskaltzaineko lagunok eta kazetariak. Euskaltzaindeari ongetorri esatea Gipuzkoako Foru Aldundian bada ongetorri etxera. Etxekoa dugu euskaltzaindea sorrera beretik, ibilbidean elkarrekin ari gara lankidetzan ari gara pentsatzen baita ere, euskaltzaindearen mendeurrenak ekarriko dituen ekitaldiak eta bar. Eta ohikoa da euskaltzaindearen ekitaldi batzuk Aldundian egitea. Tartean, hileroko osoko bilkura, oraingo honetan Gipuzkoako Foru Aldundian egitea eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bere diputatu kontseiluen aretoa, bere aretorik preziatu dena esan dezagun euskaltzaindeari eskaintzen dio gaurko egunean. Eta aldi berean, bazeukan euskaltzaindeak zerbait aurkezteko, honekin osoko bilkura honekin batera, eta zan Erlearen 11. Alea. Eta hain zuzen ere, hortarako ere, gure prentsa areto hau eskaini diogu euskaltzaindeari hau egiteko. Lagun ditut honetan, eta beraiek aurkeztuko dute, Andres Urrutia euskaltzainburua, eta Bernardo Atxaga Erlearen euskaltzainda, idazle handia, Erlearen arduradunaren aldetik. Beraz, nik hitza emango diet biei, lehenengo Andresek kokatuko du gaia, eta gero Bernardo azalduko digu Erlearen edukia. Andres, aurrera. Mila esker Mikel, egunon guztioi, egunon euskaltzainok, egunon prentzaren aldetik etorri zareten guztioi, eta gainerako guztiei ere egunon. Egia esan behar baldin bada, osoko bilkura ohikoa denez hemen Aldundiaren jauregien egitea gaur ospatzen dugu, gaur egiten dugu, eta horretarako aprobetxatu eta hori baliatu dugu, Erlea 11 hau aurkezteko. Gogoratu behar dizuet, Erlea 11 hau gaurko nolabait esatearren osoko bilkuraren aurrean eta prentzan aurrean aurkezten baldin badugu, bestelako aurkezpena ere izango dugula iparraldean Baionan, abenduaren 19an eta hango Euskal Erakustokian. Beraz, bi izango dira, batez ere beti azpimarratu egiten dugulako euskaltzaindetik proiektu honen garrantzia eta proiektu honen pisua. 11. zenbakia, nik esango nuke, ez dakit 10. urtea edo 9. urtea. Usteot laster, 80. urte horrena baliatu genuen, hau martxan jartzeko. Bueno,
Hamaika da, horrek zer esan nahi du, hamaika honek 12 ekarriko duela. Eta hori alde batetik, eta bestetik, Mikelek esandakoaren aritik, horrengo 2 urteetan hemen izango gaituzuela, ez dut esango okupa gisa, baina ia. Bueno, besteak beste, hemen sortu zelako, 1919 urtean hemen bildu zirelako lehendabizikoz 12 lehen euskaltzain osoak, hori ere ospatu behar dugula, eta uste dugu gure ospakizun horren mezua oso argi izan behar dela, euskaltzaindia zerbait baldin bada, da herri honek, gizarte honek egin duen hori, erakunde hori, eta erakunde horrek gizartearen gandik jasotzen duena, gizartearen gana ere eraman behar duela. Eta filosofia hori izango da, azken baten gurea, Mendeurrenaren ikuspegitik, eta filosofia hori da, azken baten erlearen 11. Sortzaileak, hain zuzen ere, horretan ari direnak, sortzen ari direnak euskal kultura, biltzea, batzea eta berriro proiektatzea gizartearen aurrean. Bukatzeko, nik nahiko nuke, hemen gauza asko daude, eta orain Bernardok azalduko dizkigu gauza horiek, bakarrik gogoratu Pierre Charriton zena, gure osoko bilkuraren kidea, gure euskaltzain oso kidea, utzi hor hil zitzaiguna, eta hemen gogoratzen dena luze zabal. Noren eskutik, batez ere esango nuke, Jean-Louis Davant, beste euskaltzain oso baten aldetik. Biak lankidi izan ziren Beinola Azparneko eskola hartan, eta uste dut Charritonek utzitako, arrastoa Charritonek utzitako lorratza ez dela izango erraz ahanztekoa. Ze esanik ez, Davantek egin duen lana ere, hortxe dago. Eta besterik ez, berriro ere azpimarratu euskaltzaindiak duen enpeinua, euskaltzaindiak duen gogoa erlearekin jarraitzeko, eta 12. ere etorriko dela iragarriz, eta 12. hori Mendeurrenarekin batera etorriko dela. Eta Mendeurrenarekin batera, beraz, 100 urte euskaltzaindiak 12 zenbaki erleak, eta aurrera egingo dugula, horrela egiten baita euskara eta euskal kulturaren kontuak. Pausoz pauso, berriro gauzak eraikiz eta etorkizunari buruz eramanez. Besterik ez, mila esker eta orain Bernardok aurkeztuko digu hemengo edukia. Eskerrik asko, Andres, eskerrik asko, Mikel Elizar, eskerrik asko, Jose. Zui ere, euskaltzainkide hoi egunon, eta kazetari hoi ere, egunon baita ere. Ia ondo asmatzen dudan, zehazten, aspaldi batian museo bat bisitatzen ari nintzela, konturatu nintzen dena objektuen bidez edo gauzen bidez adierazten zala. Konkretuki izan behar dut, lehenengo gerra handiaz zala, eta han, gerra handiko, armak, maskarak, eta iruditu zitzaidan, errealitate bat azaltzeko, askotan diskursoak, baina askozaz esanguratsuak zela objektuak. Eta ale hau egiterakoan, pensatu nuen, hemen gure artian eta gure herrian, objektuik izan baldin bada gure bizimoduarekin, gure gizartearen bizimoduarekin lotutakoa, hoietako bat behintzat, nagusietako bat, hori zala, batzuk esate jote akordioia, beste batzuk soinua, dene, akordioia hori zala, ez, soinua, soinu handia, soinu txikia. Eta orduan, pensatu nun, hori, akordioiak, soinuak, soinu joleak, erabiltzea, azaltzea hemen alako aldizkariaren ardaz bezala, ez. Eta uste dut, esatea zilegi bazai, nik uste dut ale honetan, hoi bete dala, goitik behera, zehaztameaz bete da, eta uste dut oso ondo bete dala, eta adieraziko dizu zergatik. Esate baterako, soinua, ama Goia Gurrutxagak egina zeukan liburu bat, zarautzen eta ez da gerra garaiko
gertaerei buruz eta bar. Eta hori irakurtzen ari nitzela, soinu-jole bati buruzko atala irakurri nuen eta iruditu zitzaidan, naiz eta egon argitaratuta, baina hau barkatu hola esatea azpitik, baina Euskal Herrian gauza asko argitaratziak ez du esan nahi gero kaleratzen dienik edo asko irakurria dienik. Pensatu nun orduan zergatik ez, aldizkari honek bildumak hite bat duenezkeo, zergatik ez hortu eta orduan alaxe Amagoiarekin hitz egin da gero, atera genuen, testigantza Jesus Zulaika Larrañaga eta hau da, gerari buruz, baina da soinu-jole baten begietatik ikusita. Beraz, historiekin lotura hori. Baina, lotura horiek hola hasita gero, zergatik ez pentsatu nun, zenbat soinu-jole izan dira Euskal Herrian bere herri inguruan bakarrik ezagutu izan dianak. Izugarri herri bakoitzeko 2 edo 3, ez? Eta orduan holako, esan nuke, herri mailako esango nuke soinu-joleak eta aurkitu nahi izan dituen, eta horien artean, esateko Nafarroan, Patxiku Perunenak egin du Goizueta inguruko soinu-jole baten kontaera, eta azkenean oso bitxila da kontaera hori, horra azaltzen den soinu-jolea ez eta argituko misterioa, baina guztiz ustegabeko jende mota bat. Eta hola, eta gauza bera Bizkaian, Arbe ezagutuko duzu batzuk hemen, Euskal irakaslea eta izan dara, Jose Ramon Arbe. Arbe jakin gendun alako batean, bere aita ere soinu-jole izan zahalazean hori inguru hortan, eta pensatu genuen, ura ere han bakarrik ezaguna zen, baina hango bizitza eta adierazteko ze ondo bere bidez, eta lortu genuen pixka kostata, gero, Arbek idatziz ezan bere artikulua, ez? Holaxe, iraganetik egin nahi zenezkeo, hemen dugu gure artean baita ere Felix Ibargutxi, eta Felix Ibargutxiri ingurukoa gehan ezkeo, ni banekin eskatu nion ezagututa, noski Lizartzako itxua hemen inguru hortan, Tolosa inguru hortan, oso izena handikoa eta leku askotan musikan ibilitakoa, eta hau da Kasiano, bere bikanta egin dira oso espeso, urte betetzekoa eta itxasuntzi txiki baten, nola da. Orduan, Kasiano eta baita ere orduko festa girua eta esan behar dizuet artikulu horretan azaltzen dala benetan argazki unkigarri bat, batez ere zea laia den ikusita. Azken aldi honetan, iruditzen zait Euskal Herrian, esango nuke argazki pixka goibeltsuak ez dute ateatzen nahi beti. Hemen dago argazki txiki bat, nun azaltzen da gizon bat, 2 kutsariekin alako eltze bati musika, perkusio egiten, beste bat panderoa jotzen, dana puru erretzen edia, zola gara iruditzen zait, gara bateko argazki lekuko ezela, ez? Holaxe, Josean Goikotxea ere, segiz, jakin da, ni banekien, lehendik ere askotan hitz eginan neolako, ni banekien Josean Goikotxea arrisku bakarra dauka, eta da, liburu bat behar du. Esan nahi dut, esango nuke, behakin gai bat jorratzen haste zerenean, 2 argazki eskatu ezkero, Gipuzkoako historiakin lotutako 150 bat argazki. Josean Goikoetxea benetan gauza askoi buruz hitz egin dezake. Eta hori pentsatuz, egin nion berari zehazki objektuen, esan nion aukeratu itzazu objektu batzuk, 10-12, eta egin dezagun horrekin halako elkarrizketa berezi bat, eta hor azaltzen dira, benetan esan dezakete hemen Xabier Lete egon zalako, azaltzen dira esatako Xabier Leteren alde ez oso ezagunak, eta mentxe daude, eta hori ere ez dut esango misterioak ukatzeiterako esatia. Orduan, ez dut aztu nahi soinu-joleri, Javier Muguruzare asko ezagutzen dut, Ari ere, eta ni Javier Muguruzari eta baita Joseba Tapiari ere jakina guk ezagutzen ditugu jende hurrian, jotzen eta otxaluak jasotzen da. Nik alako batian, batekin behin da, bestekin
haitxuan nien gogorra izan zala, ez, bide hori, soinu jole bihurtzearen bide hori, eta hoi goguan esan nien bere hasierak eta kontatzeko. Eta nik uste bi artikulak oso baita ere pixkat bereziak dira. Ez dira, nola esango nuke, espero daitezkenak, berezi dira eta kontatzen du, ze izan den soinu jole horientzat, askorentzat, eta Idoia Noblerentzat, Idoia Noble ere, esango nuke, zea berekoa da, historia bereko soinu jolia da, nola ikasi behar izan zuten txiki-txikitatik, 7 urterekin, ez dakit noaino joan, ez dakit Txekoslovakiako, ez dakit zerri batea joan. Eta hoi da, eta hoi azaltzen da hor, eta nik uste benetan oso gauza asko erakuste ditu, eta oso interesgarria dala. Gero, bueno, ez da luzatu nahi, gero, gauza asko dira, soinu joliak, pensatu nuen, bidia ematezula, bakaleko soinu joleekin, esan nahi baita imigranteekin, hitz egiteko. Eta orduan, kostazitzaigun izugarri, Manolo Martinezek egin du azkenean artikulua, kostazitzaigun ze hemen kalian dabiltzan soinu joliak ez dute hitz egin nahi. Ez dute hitz egin nahi, asko, paperak, eta orduan alako batean aurkitegunen errumaniarra, gehienak errumaniarrak dira, eta aurkitegunen Ilia izenekoa Euskaltzaindiaren parean jotzen eotezan gizonua, Ilia. Bueno, etxe bertatik berta aurkitu genuen Ilia, eta Ilia uste joateko zela Errumaniara, eta horrekin behintzat hitz egin gendun daula. Arekin batera, immigrazioaren gaia orduan hartu genuen, eta orduan, bueno, zabarra daukat, nea Naia Ramon Irazuren bidez, sindikatuan elan denbora askoan ibilitakoa, eta ni banekien bazuela harremana, hemengo immigrantekin harremana konfiantzazkoa, eta orduan, dialog, Nigeriar inguru hortako emigrante bat egin dio halako artikulua, elkarrizketa eta esate baterako Euskaltzaindiarentzat badu zentzu berezi bat, hitz egiten du hango hizkuntzei buruz. Eta, bueno, hemen pentsatzen dut, asko badakizuela, nik ez dakit horren beste gai horri kontua da, enekienik hizkuntza nomadak zienik, eta orduan, bueno, barkatu hizkuntza nomadak danak izango ja, nomaden hizkuntzak edo, ez dakit nola esan. Beak uste dut esategula hizkuntza nomada, galdetzen zaionean ze hitz egiten duen, eta hau eta bestia, eta esate hizkuntza nomadak, eta galdetzen zaiota ze, esan nahi duzu hizkuntza nomada. Ez, hoi izaten da, euriarekin batera joan jendearen, eta, bueno, ikusiko duzu beak hobeto, korka dialo da, eta da Nigeriara, Ugandarra, orkoa eta hola. Bueno, orduan, lotu dugu orduan, soinuen bidez, hasi gara gerra garaiko kontuekin, eta bukatu dugu immigrazioaz hitz egiten. Ahaztu egin zait. Daukagu baita ere kontzertuak, eta, bueno, Zaragozako konservatorioan irakasle den Ander Telleria. Baita ere, soinu berezi bat eginarazi duena, errenazimentuko afinazioarekin, eta hori beste soinuak ematen duen beste paisaje bat, ez? Orduan, hola gauzak hola, zeitzen joa, orduan, soinuak, inmerzio, gero, aipatu dugu gerra garaiko kontua. Ni badakit askotan hitz egiten dela honi buruz, eta baina kasu honetan, aurkitu genuen Castillo Suárezek, Otsoportilloko hildakoei buruz, eta bakizu Urbasako, horri buruz egindako poesia bat, eta orduan behagana jo genuen, eta adirazi genion poema horren atzean zer zegoen adirazteko, eta hori egin du, eta horrek ikusi dauka zerari buruz. Bueno, ja, ez zaiteztek eskatu, zeitun bokatuko. Gero, eta esaten dut erdizka, itzerdika, baina ekila da. Azaltzen dira, esan dut arraroak eta berezia bakana gauzak, hemen azaltzen dira bi mundu guztiz ez ezagun, barkatu hola esatea. Bata soinu jole baten bidez. Zatik, Josu Zabalari, hori da Artzainak ekin eta jotzen ibera, galdetu gerion soinuaz, baina batez ere bereak hitz egin zuen Arabako euskal historia, edo Araban euskerak izan duen historia, euskal jendeak izan duen historia. Eta nik irakurtzen konturatu nintzen, seguru nago,
ia inork ez duela ezagutzen historia hori. Arabari buruz jendeak oso gutxi dakigu, zeratik ez dugu esango. Orduan, ni Josu Zabalen artikula irakurtzean, benetan, irilabea ere nolakoa zan, ez da inzarra ere, baina nolakoa zan, eta gero zertzien orduko euskaldunak, eta zelekutan biltzezian, eta da, benetan oso deigarria egin zait. Bueno, beste mundu ez ezaguna iparraldea da. Hemen alegia, guretzako. Nik uste dute askotan, dena nola jatorri katolikoa gehan, askotan gure usteak eta filosofiak gero ez ditugu sekula eramaten praktikara. Orduan, hemen Euskarriara izugarri maitatzen da, baina gero inork ez ezagutzen ez da nundaun sara ere. Orduan, kontua da, Jean-Louis Davanti eskatu geniola Sarriton zanari buruzko artikulu bat, egin du Sarriton zanari buruz, eta aldi berean, bide batez, egin du Ipar Euskal Herriko urte askoren historia oso zehatza eta ne ustez oso esanguratsua. Eta, gero, jende gazteak eridazten du, beti iruditzen zai jende gazteak, Ana Malagon da, ez? Ana Malagon ifui bat eskatu genion, eta beak baita ere soinujole bat hartu du, kaleko soinujoleak imigranteak hartu ditu gai, eta zer, ja bukatzen nahi naiz, eta bukatzeko geho Gotzonbara handiara nire eskatu nion, banekelako eta ikusten nuelako, Gotzonbara handiara hainbeste lan egiten du, gupaino gehiago nik uste bere arma eta iruditzen zitzaidan baita ere alako konexio bat behartzula gurearekin, eta orduan oso egin du poema bat, eta haren atzeko aldea dirazi digu. Horrez gain, hemen baita goza berri bat egin dugu. Oain arte, liburuez alako forum bat antolatzen genuen, Amielako web horrian eta orduan, aste terdiz edo, elkarrekin alako izketaldi bat izaten zuten liburi buruz. Oaingoa berriz pentsatu nuen alako goza berezi bat ikia, eta da, esan ze liburu nahi dituzten aztertu edo irakurri. Eta orduan guk ez esan, nola esango nuke, beak guri esan, baina guk ez esan behar jai ze liburu dauden denen artean. Orduan, ze gertatzen da, askotan liburu berari buruz bi iruzkin daudela. Alkarren ondoan jartzen ditugu, eta iruditzen zait horrek ere baduela, zentzuik, askotan, beti irakurlea da liburu baten partaide, eta orduan ikustea, liburu berari buruz bi personak onduan jarri, hori ez egiten egin aurretik, eta nik uste ez diala sarrituko. Bukatzeko, nik uste hemen dago, gauzarei bereziena, azalaz gain, azala egin du Juan Sagastizabalek, Josean Sagastizabal idazlearen anaia da, eta egiten ditu eta bere pinturan beti azaltzen dira insektuak. Ez dakit Xavier Quintanak adina dakin insektu, ez? Ikusi orduko esan du Xavier Quintanak hemen azeratzen dugun erlea italiarra dela. Eta hala izango da, seguro. Orduan, esango diote nondik hartu duen, italiarrak, eta orduan, hori Juan Sagastizabalek egin ditu baita ere, barruan eta zeak eta badaude. Eta bukatzeko esaten una bereziena da, da eguzki erloju baten historia dago hemen. Ez da poesia idatzia, baizik eta poesia bizitua. Hau da, Gasteizko neska bati egin zitzaion opari berezi bat, eguzki erlojua, eta ikusiko duzu ze histori berezia eta aparta dan, eta esate batzutan poesia lotzen da beti, noski, hitzekin eta letrakin, kasu honetan izan zen ekintza bat, eta izan zen nola sortu zen ideia hau, egita eguzki erloju bat, ze bide egin behar izan zuen, eta azkenean nola egin zen, eta eguzki erloju horretan, Araiako herrian ikus dezakezu, jute mazeate, Angelaren erlojua, eta bi poema dara mazki, bat Jaume Cabrera edo oandik guain hildan poeta valentziar batena, eta bestea euskerazkoa darama Luian Selmi, euskal poetaren oso poema polita bilakan daude jarrita.
Ordun hori eskutik helduta Luien Zermidi baita ere eskatu genuen beste poema bat, eta osatu genuen, guk uste 11. ale hau, eta ez da, pozik nahu, eta uste pozik egon zinezketela baita ere, eta, bueno, esan behar dut ez dut bain arte, esan bukatuko. Egiten dugula, Pamiela etxean, Euskaltzaindiaren, eta Aldundiaren, eta Anparoarekin, eta egiten dugula, Txema Aranazek, edizio lanak, Asun Garikanok, eta Irurok. Hori dela gure lana. Hola exe. Berbada zuen aldetik galderak baleude. Bestelan lasaitu behar ditut Euskaltzain osoak, zerbi jakin dezaten, gaur jasoko ituztela hemengo aleak. Hemenez, espada zer hori osoko bilkuraren akabaeran, ero Baskal ondoan, egin izango duzue bakotxak zuen alea, beraz, lasai egon zaitezte, hemendik ateatzen espaldima, ateatzen zaetenean, eskuan oraindik espadaukazu ere. Galdera tartea? Bez, bueno, bakizut teknika, norek erabili duen teknika, kasetariak idazleak dira. Egingo nuk azken gogoeta txiki bat, ez dakit, baina neurrin da tonuan egin nahi nuke ez, eta da, azken aldi honetan pensatu duan gauza bat, eta da, ez dut, uste dut aldizkari honekin gertatu dana, gertatzen edena, eta gertatuko dana, gertatuko dala euskal literatura, euskaraz idatzitako literaturarekin. Ez dakit hola esan da nahikoa den. Esan nahi dut, askotan egiten da, ez? Bialtzen da proba bat, ez? Aurrena, ez? Ez dakit nola esan, beti. Bueno, hau proba bat da, eta uste dute honen onurak eta galerak, ez dakipa, begiratu hortik, asko ezin da begiratu, gauzak jenak isilka joaten dira, baina, bueno, ikusi argitaletxeak eta liburuak, eta iruditze zait, alegia, liburu bat atera baino lehen, begira jozu, ze gertatzen zaion erleari. Eta hortikan aurrea konsiderazioak. Baina, bueno, hori da gai zabalago bat, eta igual, 12. Euskalo, ateatzen dugunean, hitz egingo du, orokorrean ere, nik uste konbeni zaigula hitz egitea. Esaten dute benetako erleekin, erle biologikoekin ere, badirela zerbaiten zantzua da, erleen desagerpena bagote den klima aldaketaren zantzu beraz. Bueno, ala omen da. Bueno, beste galderarik ezpaleni Josean eskatuko nuke, itxira doinotxo bat. Eskerrak emateko, bueno, soinu jole guztien izenean, bueno, soinu jole, akordeoi jole, ez dakit. Bernardok homologatu zuen soinu jolearen terminoa bere liburuarekin. Nik maite dut ere Enrique Zalaiak sortu zuen akordeoilarismoa bere garailean, ez dakit Euskaltzaindiak zer dion horretaz. Nik erabiltzen dut, akordeoi joleak eta akordeoilarismoa. Guztien izenean, askotan egia da, lotxa ere sentitu dugula askotan soinu joleak. Oso instrumento bakartia gertatu da. Uniberso sinfonikoak baztertu ginduen hasieratik, musika serioak orokorrean ere bai, eta bueno, gutxitan sentitzea hola harro, kasu honetan nik uste harro sentituko gara, ikusirik geure historik, horrelako aldizkari batean. Visionario moduan hasi da Bernardo. Visionario batzuk aipatzen dute, badia teoria batzuk, eta akordoia bea desagertzear dagoela 50 urtetan agian motibo askogatik. Akordoi bat egitea ere gaur egun oso zaila da, bilakatzea fabrikak gaur egun akordoiak egingo dituztenak. Urrengoako gaina esan berdek erlea aurretik zegoela pentsatua italiarra izatea, akordoiak ere italiatik etortzen direlakoz. Hemendik aurrea horrela esan behar duk. Gure bizilagun frantsesak ere, pentsa, musika tresna nazionala,
Frantzian izanik, akordeoia le piano abgetel deitzen diote, pobreen pianoa, pentsazezue. Bueno, esango nuke horrela da. Eta gerrak aipatu ditu, emigranteak aipatu ditu, hori da gure unibersoa. Bada argazki bat intxortan, Lubakian, besterik ez eta trikitixa batekin. Agertzen da argazki famatu hartan, imigranteak ere besterik ez eta hoize ematen zuten Ameriketara, bere maleta txikiarekin batera. Nik uste pobreak histori gehiago sortzen dituztela, aberatsak baino. Gehiago baino interesanteagoak, ederragoak esatean nahi zausartzen interesantzeagoak eta bizitzaren irakasketa gehiago ematen dizkigunak, beraz, hortan jarraituko dugu. Eskerrik asko.